Kirurgiaren aurreko fisioterapiaren onurak. Egun, inork ez ditu zalantzan jartzen, kirurgia baten ondorengo fisioterapiaren onurak. Helburua, pazientearen organismoak indarra, mugimendua eta funtzionaltasuna lor ditzan denean. Aldiz, oraindik kirurgia baino lehen hasi beharko luken prozesuari ez zaio behar bezalako garrantzia ematen. Izan ere, gorputza zenbat eta hobeto prestatu, sendatze prozesua orduan eta azkarragoa izango da. Egun, kirurgia gehienak programatuak dira, eta kirofanoan sartu aurretik dugun denbora aprobetxatu beharko genuke fisioterapeutaren gana joan eta egin beharko genituzken ariketak eta tratamenduak kontsultatzeko. Erditu baino lehen, prestaketa ariketekin egiten dugun bezala. Kirurgiaren aurreko fisioterapiaren helburua da, pazientea ebakuntzara mugikortasun, elastikotasun, indar eta zirkulazio egoerarik hoberenean iristea. Eta jarduera fisiko-terapeutikoa da tratamendurik hoberena, beti ere paziente bakoitzaren oinazearekiko tolerantziara eta egoera fisikora egokituta. Osasun profesionalek propiozepziozko eta gorputza kontzientziazko ariketak gidatu ditzakete. Hauek izango baitira, ebakuntzaren ondoren egingo ditugun ariketak normaltasun funtzionala birlortzen laguntzeko, eta beraz, aldez aurretik praktikatu baditugu, ebakuntza ondokoa errazagoa izango da. Eta esaten ari garenak ez du balio sistema muskulu-eskeletikorako soilik, kirurgia kardio-errespiratorioa, trasplantea edo minbiziaren aurkako kirurgia egin baino lehen ere balio dezake. Beraz, ebakuntza egin beharko baduzu, kontsulta ezazu zure kasua fisioterapiako profesional batekin, jakiteko zuretzat zeintzuk diren tratamendu aukera hoberenak. Izan ere, argi izan, organismoa indartsu badago, errazago sendatuko da.